tirakasi nahi dugu Lander Martinezekin, Podemos galdu guren idazkari nagusiarekin daukagun elkarrizketa ere. Martinez jauna, egunon, ongitorri. Eixo, egunon. Zu komentzi juzta juzta, zo Erkoreka selburak emandako azalpenek? Bueno, ba ez. Ez argi dago darponen lekua ja gobernu honetan bukatutzat eman beharko genuela, edo gutxienez berak bukatutzat eman beharko zuela, edo bestela Urkullu jaunak bueno, ba, kargu kentzea egin beharko zuela. Daramagu illa, bostak, 8 hilabete, 9 hilabete, bueno, azterketa hauen asuntuarekin. Hasi ginen, bueno, egukatera genuen akta, asmatzen zeintzuk izango ziren azterketaren irabazleak. Esan genuen argita garbi, filtrazioak egon zirela. Legebiltzarrean esan zuten ez zala zer gertatzen, ez zeudela filtrazioak. Eta azkenean, egin diren ikerketa guztiak agertu dute zerbait hor badagoela. Eta orain, fiskaltzak ere argi eusten du hainbat departamentutan zerbait gertatzen dela. Hau da, filtrazio indizioa eta delitu indizioa badagoela. Bueno, ba, horrelako departamentu bat izan da, azterketak egiten duzten pertsonen aurrako berdintasunaren kontra jotzen duzunean, bueno, ja, heltzen da momentua, epaiketa bat astear dagoenean edo aste edo hasi daitekenean, bueno, ba, behar bada kudeatzen duena duen politikaria aldatzeko baina momentua. Baina epaia jakin aurretik, eman beharko luke dimisioa Darponek. Bueno, eske, epaian ja egoteak ja erantzunkizun politiko batu. Hau da, ez da bakarrik epaia izatea gau, ez da bakarrik heltzen garen azken konklusiora ea delitua egon den ala ez. Hau da, kudeaketarekin ere zerikusia duen asunto bat. Eta argi dago norbaitek denuntziak egiten dituenean, bai medikuak, barnean dauden medikuak, bai sindikatuek, fiskaltzak ikusten ditu delitu indizioak, zeure Osakidetzako zuzendaria dimititu egiten du, zeure Osakidetzako giza harremanen arduradunak dimititu egiten du. Bueno, nik uste dut, hainbat puntu badaudela gaizki kudeatu egin direla, 9 hilabete eta gero, arazoa ez da argitu, departamentuak ez du argitu, beraz, bueno, hor, kudeaketa politiko oso txar bat dago horren gainean, eta beraz, erantzukizun politikoak hartu egin behar dira. Eta dimisio hori hartuko dela uste duzuzuk? Hori uste dut beharrezkoa dela, baina, bueno, gaur entzun da, sailburuak esan dituen hitzak, argi dago berak ez duela dimititzeko intentziorik, eta, bueno, Darponek ez badu dimititzeko intentziorik, lehendakariak kargu kentzea aktibatu beharko luken, baina baita ere bere gobernuaren onerako. Ezin duzu izan gobernu batean, 9 hilabeteetan horrelako arazo bat kudeatu ez duen kargu bat, sailburu bat. Azkenean, esan dudan bezala, ikerketa guztiek argitaratu dituzte arazoak daudela. Eta agertu dira, inkluso medikuak esaten, aizue, presioa jasaten ari dira, Osakidetza barnean denuntziak egin ditugulako. Eta hori agertzen zaizu fiskaltza, esaten dizu, aizue, filtrazioak egon dira, edo dirudienez egon dira. Eta mediku batzuk argi eta garbi arduradun bezala jartzen ditu. Eta kargu politiko batzuk arduradun bezala jartzen ditu. Bueno, hemen badago ardura duen pertsona goren bat, eta hori sailburua da. Atzako beste albiste bat, Toledoko ituna. Bi urte eta erdi, pentsioa jasangarri egiteko sistema horren bila, akordioa zegoela bazirudien, errekomendazioen inguruan, 20 errekomendazioen inguruze izketan ari ginen guztiok, eta kolpetik, Podemosek dio, zuzenketak ezar nahi izkela, hainbat errekomendazio hori. Zer gertatu da hor? Bueno, ba, hainbat kompromiso guk ezin ditugula hartu, ezin ditugulako iruzurrak jarri megainan pentsionistentzako, hau da. Guk jarri nahi giriz hartu nahi genituen boto partikular batzuk eta gobernuak guztiz itxi egin zan, baina badaude hainbat termino guk ezin ditugunak onartu. Adibidez, ezin dugu onartu jubilazioa ez bueltatzea 65 urteetara. Ezin dugu onartu
bueno, konputoa pentsioa izateko, izatea lanaren 40 urteak edo bueno, lanaren urte osoak eta ez urte hoberenak. Ezin dugu onartu, ez indexatzea berriro edo revalorizatzea pentsioak KPI-ra lege baten bidez. Hau da, eta ez dago argi ez da ere nola izango den finantzaketa sistema pentsioentzat. Hau da, puntu oso gogorrak, oso garrantzitsuak pentsio sistemaren sustengarritasunerako eta bere bueno, bueno, aurrera juteko pentsio sisteman bat eta gure eredu alternatiba ere hor aurkeztu nahi genuen. Baina pentsatzeko da orain arte adostasun batzuk horre jorratuak izango bueno, zirela eta kolpetik hau gertatu da, hauteskunde bezpera delako, zergatik gertatu da. Claro, kolpetik gauza da, prozesu hauek ez dira kolpetik ematen. Ja, bi urte terdi pasadira ez da baidan, eta ez da beste mundu gozala partari bueno, egun, eta... Claro, hor gertatzen ze gertatzen da, momentu batean, ja, gobernuak aurrera eraman nahi ditu gauza batzuk, eta batzutan, bueno, gauza hauek, ezuk esan duzu bezala, bi urte eta pikuko prozesua da, behar bada denbora gehiago behar duen prozesu bat da, eta de repente, norbaitek zerbait sinatu edo zerbait aurrera eraman nahi badu, ba, batzuta esan berdezu, bueno, zazuk hau horrela aurrera eraman nahi baduzu, bueno, ba, oraindik ez dago akordioa itxita, beraz guk geure boto partikularrak jarri nahi ditu mai gainean. Eta honek zerotik aste garreko du urrengo batean? Bueno, nik ez dut uste zerotik hasiko den, oza, akordio batzuk aurreratu egin dira, postu batzuk hurbildu egin dira, azken bi urte terditako lanetan. Ez, urrengo pausuak eman beharko direnean ez zara zerotik hasten, badakizu zein den zeure bueno, beste alderdien postura, badakizu zein den diren beste alderdien nahiak, eta bueno, ba, horre ere harreman batzuk sortu egin dira. Ez da inoiz zerotik hasten bi urtetako prozesu bate eman denean. Beraz, bueno, ba, behar bada, denbora gehiago, eman behar zaio, baina ezin daitekeena da, bueno, ba, saiatu gobernuak de repente bloke batean dana aurrera ateratzea, eta beste hon iritzia edo beste hon moto partikularrak alde batera ustea. Madarien kritikatu egin da, gertatu dena, eta Podemos ibeira jarri ira guztiak, entzuten ere, kontrol saioa dago orain kongresoan, eta Irene Montero pasilloetan hitz egin donen arira. Van a encontrar garantizando derechos, si no, por mucho que digan, para una foto antes de campaña, una foto de pre-campaña electoral, no nos van a encontrar. Muchos jubilados estarán preguntando qué hacían Pablo Iglesias y Irene Montero en las manifestaciones de los jubilados cuando llega el momento de la verdad, se levantan de la mesa y bloquean el futuro del debate de las pensiones. Seguramente hoy muchos pensionistas se sentirán frustrados al ver que Pablo Iglesias les tomó el pelo. Tira, gai bat gehiago, hauteskunde kanpainarako agian, gai bat gehiago. Bueno, argi dago hemen eta Barto jauna entzun eta gero batzuk hartu dutela gai hau kanpainarako, baina bueno, ondo dago pentsioen asuntua kanpainan egotea, ondo dago pentsioen asuntua kanpainako eztabaida esatea, eskubide sozialaren inguruan hitz egingo dugulako eta argi dagoelako, bueno, ba, geure nagusien etorkizunari buruz hitz egin behar dugulako. Baina hemen inork ez du ezer blokeatu, hemen bidean jarraitzeko negoziak eta gehiago egon beharko da, eta esan duan bezala ezin daitekeena derrepente bueno, dana sinatu eta aurrera akordioa oso batzuk kontsideratu gabe. Oraindik hainbat puntu esan duan bezala argitzeke zeuden, jubilazioa, konputoa, KPI-aren indexazioa, beraz, bueno, momentu honetan ba, argi dago, ba, korteak disolbatuko direnean, ba berbada gelditzeko momentua izango da, baina bueno, eztabaida hau emango bada kanpainan niretzat positiboa eta gero jarraituko badira lanekin, ba bueno, asko hobeto. Entzun ere hauteskunde aurre kanpainan bete-betean gaude, nolako testu ingurua zehaztarketa egin du Podemosek zartako hartu dezake alderdia, Katalunia ardatzetako bat izango da, eskuina oso indartsu dator. Bueno, ba, zuk esan dituzu ja ardatzak, ez? Azkenean nik uste dut testu ingurua argia da, bloketen testu inguru batera goaz. Bi eredu jartzen dira mai gainean, eredu demokratiko bat, aurrerakoia, orain lortutako gehiengoa mantendu nahi duena, bueno, ba, gobernu aurrerakoi bat izateko, eta nik uste dut hor gainera, bueno, ba, elkarrekin Podemosen lana izan beharko da, gobernu aurrerakoi bat bermatzeko, ze geure 60-70 diputatuei gabe ez da egongo gobernu
aurrerakoi bat edo beste eredu bat, bueno, ba, 40 urte atzera eramaten gaituena, bueno, eskubideen murrizketen eredua, emakumeen eskubideak murriztu nahi dituenak, pertsonen migranten eredua eskubideak murriztu nahi dituena, bueno, ba, eredu askoz ilunagoa, bueno, eskuin gogor baten eredua, ez, ikusten dugu nola Alderdi Popularra, bueno, eskuin handiena ja muturrera juten den, hor badago kompetizio bat eskuinen artean jakiteko zein dan gogorrena, beraz, bueno, ba, krispazio momentu bat dago, eta hori politikan ez da inoizona, nik uste dut hor baitare, bueno, ba, hobeago izango zela, ez da bidea lasaitzea, eta kanpaina, bueno, ba, zentzunezko kanpaina bat izatea, baina argi dago momentu honetan bi bloke argitako eskenotoki batera bagoa zela. Eta noski ere, bueno, ba, lurraldetasunaren asuntoa mai gainean egongo da, baina bueno, ikusita ere nik uste dut pentsioi buruz asko hitz egingo dela kanpaina honetan, baina bueno, ba, prozesaren epaiketa izan da kanpaina erdian eta ikusita gainera bueno, ba, aurrekontuen asuntuaren inguruan ere, asunto katalanak zer ikusi asko izan duen, eta nola hor oraindik ez dagoen, bueno, mai gainean erantzun politiko bat dagoen arazoaren gainean, da ikusita bi azken urteetan, ez da bai da asko, honen inguruan egon direla, bueno, man, ikuste dut, lurraldetasuna mai gainean egongo dela, eta ondo ere, uste dut, ireki behar den eztabaida bat delako, eta ireki behar delako gainera, ez bakarrik Katalunian edo Euskadin, baizik eta estatu osoan, eta, bueno, ba, gure aldetik izango dugu aukera, gure eredu nazioan hitza aurkezteko, bueno, hauteskundeen bidean. Prozesera itzuliko gara, baina entzun dizut, 60-70 diputatu, zalda hori Baikor Samarra, Podemos entzat, Unidos Podemos entzat, emaitza hori. Bueno, gaur egun ditugunak dira. Bai, hori da, baina. Gaur dira, eta ezin ditugu predikzioak egin. Egia da, gure tendentzia, behera doala, eta ikusi barko ditugula, zintzuk diren emaitza definitiba, goina nik momentu zazten ditut, ditugun zenbakiak. Horretaz aparte, argi dagoena da, gu Euskadin izan ginela lehenengo indarra azken hauteskunde orokorretan, eta naiz eta beherakada izan estatu osoan, ba, Euskadin emaitza horiek mantendu egiten dira, edo gutxienez, bueno, ba, beherakada txikiagoa bada. Ezu zer kezkatzen zaitu, Alderdi Sozialistara joan liteken boto erabilgarri horrek, edo abstentzioak, zer kezkatzen zaitu? Neri kezkatzen dit abstentzioak, ze, bueno, azkenean ikusi dugu Andaluzian gertatu den bezala nola abstentzioan geratu diren pertsona gehienak eskerrako pertsonak ziren, ez? Eta nola hiru eskuinen indarroiek mobilizatu egin dituela, bueno, ba, eskuinen dauden espektro osoko botanteak. Eta hor, tokatzen zaigu guri ere mobilizatzea eskerreko botante guztiak eta eskerreko botante horiek igande horretan kalera ateratzea. Zazkenean, bueno, gobernu aurrerako bat nahi badegu, boto asko Alderdi Sozialistara joango dira, eta zentu bat gara boto asko ere Unidos Podemosera jutea, baina lehenengo mobilizatu behar ditugu boto horiek. Eta krispazio momentuak daudenean, mobilizatzen dituzu asko botoak, edo jende asko garatzen da esan nekatasunagatik. Eta ezin dugu sortu nekatasuna botanteen artean. Zuek ere zuzatzen Euskadin Roberto Uriarteren itzulerarekin, Bizkaiko zerrenda gure moduan? Bueno, ba, hor primariak egin batzuk egin ziren, eta ja hautagaia da, ez da erosotasun edo ez erosotasun asunto bat, gauza da, gure hautagaiak direla primario batzuk eta gero, eta nire lana idazkari nagusi bezala, da pertsona horiek kongresura jutea, ahal diren gehienak, bost edo sei, eta beraien txat, edo beraien lana hautagai bezala, bueno, baizateko, behar duten dana, bermatzea, kanpaina, oberena izango dutela alderdi bezala. Zentu horretan, autonomia erkidegoan, barne ezta baietan isil xamartza biltzate, baina beste leku batzuetan izugarriak entzun eta ikusi ditugu.
Egia da, bueno, gu hemen saietu gara gutxienez akordioen bidez, barne akordioen bidez, lasaitasuna sortzen edo lasaitasun testu inguru bat sortzen geure erakundean, eta nik uste dut lortu egin dugula, eta horrek abantaia bat ere ematen digu kanpainaren kanpainara begira, ze ongo gara zentratuta kanpainaren lan politikoan, baina, bueno, ba, ezin dugu alde batera utzi ere estatuan edo beste leku batzuetan ez da baidak egon direla. Bueno, ba, nik ahaldudan enean saiatuko naiz beste kidei lasaitasun mezu bat bidaltzen, baina nire lana Euskadin dago eta bueno, ba, limiteak baditugu horrez. Atzo Sánchezi entzun genion kontrol saioan eta senatuan nolabait ere loreak botatzen entzun genuen edo txaloak jotzen Unidos Podemosi. Zuek ez zortzi labet hauetan kritika baino aldeko goza gehiago daukazu esateko Sánchezi buruz? Bueno, ikuste dut hor bueno, elkarkidetza bat sortu egin dela. Bi alderdi ezberdin gara, argi dago, nik uste dut konpromiso handia izan dugula progresismarekin elkarrekin Podemosen aldetik, eta askotan Pedro Sánchez bultzatu egin izan behar dugula, ba hori ez, 900 euroko soldata minimoa lortzeko. Baina hala ere akordioak lortu egin dira. Akordioak lortu egin dira eta akordio horiek mantentu behar dira, mantentu behar dira etorkizunerako. Beraz, lan hori mantentzeko eta lan hori aurrera ateratzeko urrengo urteetan, seguronik sortuko den aliantza antzerakoa izango da. Beraz, nik uste dut nahiz eta bueno, kritikak egin behar Pedro Sánchezen gobernuari askotan, bueno, erabaki asko ez ditugu konpartitu, behar bada Kataluniaren aferan pausu ausartagoak eman behar ziren, baina hala ere akordioak lortu ditugu, akordio onak gehien bate aurrekontuen bidez, eta akordio horiek aurrera atera beharko dira. Beraz, ezin dugu orain ezkerran sortzen ari den bloke aurrerako ja asko zatitu ikusita beste aldean muturreko eskuina dagoela. Zuen kanpainetan eta zuen programetan gizarte gaiak oso tarte handia hartzen dute, ezta, baina badirudi azken aldean gai identitarioek eta banderak eta antzeko gauzek indarra handiagoa daukatela. Hori nola kontrarrestatzeko asmoa daukazu? Abstentzioa esaten zenean dela zure arduretako bat, baina bandera agertzen denean ere giro politikoa ere bat astoratzen da, eta hori ere pentsatzen dute Unidos Podemosentzat eta Podemosentzat aldu gurentzat ere kezka iturri izango dela. Bueno, baina normalean behitu eta eskerrak izan duen arazo bat izan da, bueno, ba, eroso gaudela eztabaida sozialean, baina gero lurraldetasunaren eztabaidan deseroso sartzen gan. Ikuste dut Unidos Podemos hor elkarrekin Podemosek aldaketa bat ekarri duela. Ez dugu arazorik lurraldetasunari buruz hitz egiteko. Eta hitz egin beharko dugu. Eta gai identitarioak edo lurraldetasun, oza, eskenean lurraldetasun gaia bat da, hau da, ze eredu nahi dugu estatuan, eta zer olako ahalmena emango diogu estatu nazioan hitz batean lurraldeei erabakiak hartzeko, bueno, zer nolako artikulazioak egingo ditugun. Eta 40 urte eta gero, konstituzioa 1978an egin zen, eztabaida hori izan behar da. Eta guk alderdi politiko bezala eztabaida horreri jotzeko ez dugu arazorik, eta gainera eredu bat daukagu, eta eredu horren muina hemen aurkeztu egin dugu adibidez autogobernu ponentzian. Beraz, nik uste dut pres gaudela eztabaida hori izateko, eta gainera ondo egongo dela eztabaida hori badugu, ez bakarrik konflikto edo arazo baten inguruan hitz egiten dugunean, baizik eta kanpainan proposamenak entzuteko eta ikusteko zein da alderdi bakoitzaren proposamena estatu hau eraldatzeko. Entzune, Kataluniako auziaren inguruan, esaten duzu, Sánchezi kritika egin behar izan diozuela gestiogatik, bera dio, konstituzioa eta konstituzioa, eta hori dela joko eremua. Podemosen joko eremua, zein da, autodeterminazioa soluzioa izan liteke? Zango litzateke, berak esaten du konstituzioa, guk esaten dugu politika, ez? Azkenean, nik ulertzen ditut, limite juridiko batzuk badaudela, eta gobernua zarenean, Espainiako gobernua zarenean, limite juridiko batzuk badituzula. Baina baitare badituzu tresnak mai gainean jartzeko aukerak. Eta tresna horiek, jundaitezke, lehenik eta behin, ja,
harremana apurtuta dagoenean edo oso zatitu dagoenean lehenik eta behin eztabaida marko bat sortzen. Ze gauza bat da, bueno, arazoa mahai gainean jartzen dizutenean, eta esan dezakezu, bueno, ba, behar bada lege baten bidez, argitasun lege baten bidez, edo lortu dezaket tresna bat nun, bueno, Katalunian edo Euskadin, bueno, galdeketa bat egin daitekeen. Baina gauza da, ja ez da galdeketa bai edo ez, ja da arazo sakonago bat, ja da nola bai Katalunian, bueno, zatiketa sakon bat sortuen, eta nola harremanak gobernuen artean edo alderdien artean ere, bueno, zailtu egin, zailtasunak badituzte, beraz, lehenik eta behin erabaki, eztabaida marko bat mahai gainean jartzea bideratzeko zenolako soluzio politiko bat egin daitekeen. Entzun ere, prozesaren epeketa horretan, datorren astean politikariak, espero dira, lekuko bezala joatea, Urkullu lehendakaria, Rajoy presidente ohia, Sare Santa Maria ministro ohia, sorpresarik espero duzu, egi esan behar duten honetan, lekuko direlako, sorpresarik espero duzu, adibidez, Rajoy, elkarrezketaren alde egin dutela esateko, esatea, adibidez, edo ez dakit beste, edo ez dakit sorpresarik. Nik uste dut horrelakoak entzun barko ditugula, politikari naiz eta testigo izan politikaria izaten jarraitzen du. Beraz, sorpresa handirik nik ez dut espero. Nik imaginatzen dut gainera ulertzen dut epaiak aurreratu izana, beraien konparezentzia hauteskundeak direla eta baina hala ere oraindik bueno, ba, prekampaina osoan gaude eta imaginatzen dut hitzetan oso motzak izango direla danak. Ba, Lander Martínez, galderak egiten ere utzen egin diegi, gure eskolaskidei, Patxi Gaztelumendi, zuzer hori hasita. Egunon, Lander.